Gipuzkoaren etorkizuna eraikitze hortan, ba, guk gure ekarpena proiektu ambizioso batekin egin dugu, hain zuzen ere proiektu interkooperatibo bada, hainbat elkartek eta enpresak parte hartzen dutenak, hainbat eta hainbat, hain zuzen ere, eta horren bitartez nahi duguna da ba, hezkuntza, gizartea, enpresak, ekonomia, nola alako sinergia batzuk aprobetxatu eta ezagutza berri bat eraiki. Eta ezagutza berri hori da, azken batean ikerketa eta garapeneko proiektu bat, eta ez da bakarrik proiektu bat, baizik ja implementatzen nahi den proiektu bada. Ontxe bertan egin ditugu ikuspegi bezinal batekin, auzokoekin, eta gero baita ere beste ikastola batzukin, beste ikastetxe batzuekin, arkitektuen enpresa batekin, eta mobiliarioa egiten duen enpresa batekin, diseinu arkitektoniko bat, diseinu pedagogikoarekin batera, diseinu sozial bat egin dugu, eta orain dela gutxi, ja, obra horiek egin dira, eta baita ere publikatu dugu horren inguruan zer egin dugun, nola egin dugun, eta horren ondorioz, ba, esan ezagun, ba, bueno, egindako proiektua mamitzen ari gehala, garatzen ari gehala, eta oraindik ba, ikerketa eta garapeneko proiektu baten aldetik, berrikuntza ekarriko duen ikerketa eta garapen proiektu baten aldetik, ba, ikerketa egin dugu, garatzen ari gera, eta berrikuntza horrek suposatzen duen urrengo urratsa, baita ere, berriro ere, ebaluatu eta ikertu inbarko degula.